Reinvasion proiektua sortu zen, jundan urtean, eta nahi genulako bati bat, zehose berrie egitearen eta eskaintzearen surfan munduan, aldi berian ikuste genuen, zehola jorratu gabeko hildo nabarmen bat, eta zala gauezko surfaldiak. Hor ikuste genuen, sekulako potentziala. Audiovisualki kriston imaginak atatzeko aukera zeholako eta bar. Zorionez tabla argiztatuen pionerok pukasekok izan zian. Eta behaien ere babesle dianez, jokin harremanetan jarriz, zeginan tablak Marrokosera geisten. Amabi bat torre montatu genitun, Safiko portu ingurun. Eta, han badao mundaka ala inbersa ditzen dioten olatu bat, alegia eskuinetaruntz apurtzen duen munduko olatu horiko berenetariko batek, bat, eta antxe ibili ginen gau esopetan. Gure asmoa zein zen, zehose diferentia sortzia eta geuria pixikat egitea nolabait ere, azkenean, tiroi hori geure ganatzeko esperantzakin. Eta hori, labur metraliatxo frikada moduko bat egin genuen, suposatzen da, gehala humanoide batzuk, non ikiarri guztoko deuna surfa, eta tortzen geha, lurrera, bertako olatu eta gozatzea.